Lehen irudi honetan armarri zaharraren erreferentzia argia egiten da. Orain arte erabili den Zaldibiako irudiaren kanpoaldeko forma erabili da. Gainontzean, erabat sinplifikatu da irudia. Barnean hiru banda erabili dira Zaldibiaren lehen hizkia den Z irudikatzeko. Kolore urdina erabili da. Urdinak lasaitasuna eta konfidantza adierazten dituelako. Gainera, uraren kolorea da. Zaldibiako urari erreferentzia eginez. Kasu honetan, urdina ilunetik argia gora difuminatu da. Ezkerretik eskuinera. Honek irudiari volumena ematen dio. Irudi soila da lehenengo hau. Euskarri eta material ezberdinetan erraz erreproduzitzea ahalbidetzen du eta gogoratzea errazten du. Bigarren irudi hau Zaldibia hitzaren azalpen zuzena da. Orain arteko armarriak ematen zuen azalpen okerra zuzentzen du. Zaldibia, zaldi, ibia. Beraz, zaldia eta bidea ikus ditzakegu. Armarria sinplifikatuz mantentzea erabaki da. Forma honek historikoki gure gizartean izan duen garrantziagatik. Armarria segurtasunaren eta komunitatearen simboloa da. Kolore bakarra erabili da oraingoan, urdina. Lasaitasuna, segurtasuna eta konfidantza adierazten ditu. Elegantea eta serioa da. Gainera, Zaldibiko urari erreferentzia egiten dio. Hirugarren aukera honetan irudi berriago bat bilatu da. Irudiaren erdian ikusten duguna bi irudiz osatutako Z bat da. Hau osatzeko erabili diren formak zaldien oinatzak gogorarazten dizkigu. Baita bidearen jarraimarkak ere, zaldi ibiaren ideia indartuz. Berriz ere kolore urdina erabili dugu, aurrez aipaturiko arrazoiengatik. Oraingoan aldiz, urdin argiago hautatu da irudiari alaitasuna emateko. Irudiaren forma karratua da, segurtasunaren ikur, babesarena. Hala ere, karratuaren zurruntasuna ekiditeko marra eta angelu irregularrak erabili dira, malgutasunari erreferentzia eginez. Laugarren irudi hau kolore eta forma aniztasunak bereizten du. Zaldibiako egungo errealitatea anitza baita. Gainera, ezaugarri hauek bizitasuna eta dinamikotasuna ematen diote. Kolore puruak erabiltzea ekidin da, nahasketak lehenetsiz. Herritar ororen elkarbizitza eta kohesioa irudikatu. Irudiko kontraforma edo hutsunei erreparatuz Z eta B hizkiak antzematen dira. Zaldi ibia ideia berretsiz. Zaldibia hitza osatzen duten bi hitzen hizki nabarmenenak azpimarratuz.